koroa zeukan birusa. Bazen behin birus txiki eta gaizto bat. Inork ez zuen ikusten, baina guztion ahotan zegoen. Oso urrun jaio zen, Txinan hain zuzen ere, eta denborarekin eskuz esku gure herrira bidaiatu zuen. Guregana heldu zenean, eskola guztiak itxi zituzten, eta denbora guztian telebistan agertzen zen. Birusa jende gainean jarri bezain laster, gaixotzen ziren, estula eta sukarra zeukaten, eta batzuetan ezin zuten ondo arnastu. Baina, konturatu ginen, eskuak xaboi eta urarekin garbitzea oso ona zela birusa desagertzeko, eta holan egin genuen. Eskua garbitzen genituen bitartean, abesti polit bat abesten genuen. La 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 la, la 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 la. Eta gainera, ezin ginen esparkera joan, etxean geratzen ginen gure jostailu guztiekin jolasten. Poliki ohartu ginen, denon artean borrokatzen bagenuen, medikuei, erizainei eta beste langile guztiei lagunduko geniela birus itsusi hori desagertarazten. Eta holan egin genuen, denon artean lortu genuen, birusak joan egin ziren, eta gu posik irten ginen berriro kalera. Eta ala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila Barakaldoko plazan!